Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:31 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Zabalak Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan jokatu duten buruzburuko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako amultzoko bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Jokin Altuna zen favorito eta ez du hutsik egin 22 eta 15 irabazi ostean. Gogoratuko dugu biak ala biak galtzaile izan zirela joan den astean, batetik Jokin Altunak Larrazabalen aurka galdu zuen eta Javi Zabalak partida oso duina eginda, baina ez zuen dari hori irabazterik izan. Horregatik, gaurko partida oso garrantzitsua zen, batez ere Javi Zabalarentzat, izan ere galdu ostean txapelketatik kanpo geratu da Logroñoarra, eta honen beste urte betez itxaron beharko du buruzburuko txapelketa nagusian lau honenekin sartzeko aukera. Partida hasiera ikeragarria izan da Zabalarena. Oso hasiera ona eman dio, saketik asmatu, Altuna hankapean ibili du, une oro 7-8 kuadroan eduki du, beti airez oso behartuta eraman behar zituen pilotakadak Jokinek, eta hor une kritikoan sartu da. Hala ere, pixkanaka sake hartu duenean ere asmatzen hasi da, Jokin jokatzeko zegoen, hori ukaezina da lehenengo momentutik, baina Zabalak hain hasiera ona, hain hasiera perfektua eman dio norgehiagokari, Jokinek ez duela ezertxo ere egiterik izan hasiera horretan. Bi pilotaka da gainera, bi tanto izan dira, bata azken unean lurrera bota eta bigarren botea egite hartzela atzeratu egin duena eta tanto, eta bestea berriz dejadaz hor bere burua lurrera bota eta Zabalean egindako hori ere dotorea. Beraz, Zabalak hasiera ikeragarria, baina lehen etenaldira 12 eta 8ko emaitzarekin iritsi dira. Horrek esan nahi zuen noski Jokin oraindik ere bizirik zegoela, baina egia da kinka larrian. Hor 15 eta 8 aurreratu da gero, Jokin pilota batzuk ere normalean galtzen ez dituen pilota batzuk galtzen aritu da. Javi Zabala ere fisikoki akitu xamarrik ikusi dugun, lehen zatia gogorra izan baita, eta esango nuke Jokinek bigarrenean hobeto eutsi diola, eta hori izan dela bere garaipenaren gakoetako bat. 18 eta 15 aurreratu da bigarren etenaldian, eta hor ja da Javi partidatik irten da zen, oso zaila zuen, Jokinek erabat buelta eman dio markagailuari, beste behin ere erakutsi du zen olako pilotaria denez, kalitate aldetik bakarrik baita mentalki ere partidei eusteko nolako gaitasuna duen, etzen batere egoera erraza kudeatzeko. Joan den astean Larrazabalen aurka galdu, gaur ere Javi Zabalak hankapean eduki du Jokin, eta hala ere maisuak beti bezala erreakzionatu du, garaiz erreakzionatu ere, eta txapelketako lehen puntua eskuratu du, eta honen bestez multzoan da gauza bakarra geratzen da erabakitzeko, bigarren semifinalista, zen nor jokatuko duen final erdi hori. Batetik, Iker Larrazabal gaur sailkatu da final erdietara, orain Zabalaren aurka jokatu beharko du beste partida bat, baina hori ez da erabakigarria izango, eta Dariok eta Altunak jokatuko dute elkarren aurka partida erabakigarri hori, partida hori ere ederra izango da inolako zalantzari gabe, eta ea zer ikuseten dugun norgehiagoka horretan. Javi Zabalak txapelketa oso ona egin du, oso duina, lehen da biziko partidan Dari hori hortzak erki estutu zizkion, baita ere gaur lehen zatian batez ere sekulako erakustaldia eman du, eta ikusten da pixkanaka gora egiten ari den pilotaria dela. Lehen mailan ere aukera eman izan diotenean binaka partida handiak egindakoa da, eta beraz bide honetatik jarraitzen badu behintzat, hemendikan urte batzuetara hor goren mailan aritzeko pilotaria inolako zalantzari gabe. Horixe beraz esan beharrekoa, Altunak 22, Zabalak 15, Donostian Javi Zabala txapelketatik kanpo.